lehen ipuina, Otsoa eta Bildotsa. Otsoa eta Bildotsa heldu ziren bakoitza bere aldetik ibai batera, ura edateko asmoz. Otsoa hasi zen edaten goiko aldetik eta Bildotsa uraz behetik. Otsoa ikusirik hasi zela ura edaten diotsoa. Zergaitik loitu didazu ura ni edaten nengoen artean? Bildotsak erantzun zion bakez. Nola diozu hori? Zu aldetik badator ibaiako ura nik nagoen beko aldera. Otsoan goiztoa eta erantzuna egin Bildotsaren arrazoia eder, izugarria, esan dio. Zergaitik lotsa galdetzen didazu? Zergaitik nire gaizki esan? Hori da nagusiago beti bidegabe handi egitea. Bildotsak diotsa. Ez dizut nik lotsarik galdu, ez gaizerik esan. Orduan bekoki tximur eta begirada aserratu batekin esaten dio Otsoak. 6 hilabete dira zu gurasogan egin zidala beste honen beste. Nola izan daiteke hori? Diotsa Bildotsak. Geroago jaioa banaiz. Sari eta zertara dator hori asmatzea? Den bezala dara. Zuk galde didazu nire lartigian belarra janaz. Esaten dio Otsoak. Bildotsak berriz. Nola hori ere? Hortzik irten ez badidate. Nola jan belarra oitz eta samurrekin? Ez zeukanean Otsoa zer erantzun arrazoi hain ergel, azterkiak kendu diotsa. Berritzu zitala, ez dakit zer esan, bai ordea haragi zela naizela. Zure haragia bikun eta zumurra dela eta zurearekin afaldu behar dudala. Hau esan da, harrapatu eta zabela datu zuen. Ipuin honek, esain nahi dau, gaizto asmatzaileen artean egia ez duela lekurik. Indarra bakarrik egiten dauela. Zenbat nolerako Otso? Asko dira bihotza gogoikarriak. Dira gozeak, darabiltza altzakeri eta zazioi bila. Edateko nakasari argalaren odola eta beharra, honegaitik. Egiak eduki ezazu gauza alpatxak. Gaiztoaz modun eta asko jakinentzat.